Hobeago bizitzeko, Hamaika bere irtenbideak ezagutzera gonbidatzen zaitu. Altzari, dekorazio eta berritze lanetan. Hamaika, Ama Guadalupekoa traineraren alde. Kaixo, gaur Ziagoga programako 6. saioa dugu eta asteburu berezi ondoren Mikel Orbañanos lehenengo taldeko entrenatzailea gurekin ekarri dugu elkarrizketa txiki bat egiteko. Kaixo, Mikel. Kaixo. Asteburuko batez ere larunbateko estropada berezi horri buruz hitz egingo dugu. Igual ez zenuten nahi zenuten maila eman, nola ikusi zuk estropada hori? Bai, gure aleginak zian estropada hon bat itia gure jarraitzaileen aurren, eta asmo horiekin atera ginen, baina gero iruditu zitzaigun ez gendula gure mailik onena eman. Egia esan gauzak oso estu daude, eta 5 segundu mejoratu bagenitu 3. izango ginen, ez? Eta gure asmoa hori zen bagenekin irabaztea oso zaila izango zala, baina behintzat aurrekokin lehiak gehiago neon, ez? Aurreo bukatu estropada. Baina, ezin izan duzan, eta gure aleginak iruditzait saiatu ginala, lan hona egiten, baina batzutan izatea, gauz guztik ateratzen zaizkitzunak, eta larun batean igual egun horietako bat izan zen. Gero, igual larun bateko estropar txarrori erdizkein zenuten hori, bukatu ondoren igandeko estropada beste batzukin o beste motivazio batzukin hartu zenuten, gero igandian Pasaiako estropada berezi hortan 5 hauekin eta 6 luzera, 3. egin zenuten, beste maila bat hobeto egin zenuten. Bai, igandeko itxura beste bat izan zen. Arraunari beraiek esate zuen fizikoki hobeto bilatu ziala igandeen larun baten baino. Egun guztik ez dira igualak izaten, eta batzutan entrenamentu gatik o ez tekizu momentu bakoitzen nola bilatuko zean, ez? Eta egia esan iganden gorputza hobeto bilatu zuen arraunarik larun baten baino. Eta arraunene iruditzen zait ur leunetan eta oso ondo egiala eta errendimendu hona emateula. Horrek esan nahi du fizikoki ondo gaudela. Aurten zuk izan duzu arraulariak beste modu batean aurkitu zirala, eta aurten da lehen urtea, orain arte behintzat ez duzula trainio barruan estropadetan arraunein, nahiz eta entrenamendutan barruan ibili batzutan. Nola erakizu eta segatik da? Bai, lehen urtean egia estropada gutxi jokatzen eonitzen udara guztin, eta beti esaten nun, arrauna usteko garaiare heltzen nahi zela eta pixkanak utzi nahi nula, eta hala izan da, ez? Urtez urte pixkanaka estropada gutxi jolasten, eta, aurten erabaki nun, nire azkenengotako estropada bezala, hori joko jetxigera hua, 40 urte iten nituen egunen gaina, eta, pixkat horrekin bukatu nahi nun nire arraun ibilbidea. Eta gile esan, oso maitza polita lortu gendun gaina, irabazin gendun, oso egun polita gehatu zen, eta, gehoia erabaki nun udaran treneunez parte hartzia, eta egile esan, irutzait, bai arraunari batek eta bai entrenatzaile batek jakin berdula pixkanak hausten, eta alik eta gutxina ikertzen treneru barrunez, eta irutzait lortu deula, eta oso guztuan nire entrenatzaile lan egiten bai da. Egia da, igual, Hondarribiko taldea ACT Ligako veteranoetariko dena, ze abantaila alditu duki horrek edo gero urte batzutara behira ze desabantaila ikuste dituzu? Bai, egia da, urte asko da makigula talde beak, ez? O bintzat veterano beak. Horrek esan nahi du alde batetik oso guztu da bilatzala jendia elkarten, eta gehonen artean lizkar gutxi izan ditugula urte guzti hauetan, eta hori oso polita da. Eta bestalde, bai entrenatzaile eta bai elkartiak lan egin berdu baina pentsatzen aurrea behira horrek izan berdula aldaketa bat, eta ez izatea oso aldaketa agresiboa, ez? Eta alde horretatik, pixkanaka ondo egala lan iruditzen zait, eta betaldian emaitzak hor daude,
eta seguru betaldia lan egiten egin bezala oain, etzaioela oso salto handi egingo, seguru aski, atreineru horta iristeanen arraunari horiek, oain benetan lan oso egiten egin dialako. Eta hori urte gutxi barru seguru ikuste dugula betaldeko jende hori, ataldeko jende hortan arraunen. Egia, igual, beste plantillakin konparatu eta Hondarribiko gure taldeak ditula arraulari gutxio beste klub batzukin konparatu. Nahiago izaten duzu kanbio gutxiago izan arren bloke gehiago kitzea o segatik eragitza duzu horri? Bai, bueno, oso zaila izatea talde handi bat izaten eta danak kalidade honeko arraunarik izaten, ez? Eta liga kompetitibo honetan, dudik gabe, azte bukarero errendimendu hona eman berdezu, ez? Ni badekit behuntziko arraunari batzukin kontatzeukiko nukela eta errendimendu ez gendukela horren beste sufrituko, baina bai entrenamentu blokia mantentzeko, bai iritzeit danontzako burua uste gehiago izango litzakela. Orduan, hasieratik finkatutako talde horrekin, bai gustatzen zait, behin osatutako talde horretatik arraunarik parte hartzea estropada guztietan. Behin erabaki baldin badu 17-18 taldeko kopuruko talde bat itia, parte hartzea arraunari horiek estropada guztietan, eta hortan bintzat udara guztia hortan eman dugu. Bai. Ikusia, urte hasiera igualetzen nahi izan bezain ona eta joaten nahi zelatela gutxotik gehiagora, zuk ustuzu kontxara bira nola ikusten zerate, nola itxiko zelatela urte bukaerara? Bai, hasiera ez horren ona izatia, behintzat hor zer esan naia gauza askok izan du, alde batetik igual fiziko kire ez genden horren ondo, hasiera baten nahi gendun bezala, gero aldaketa batzuk izan ditugu talden, suerte zetzait iruditzen ondo nahi biliganik, hasieratik, eta orduan, orokorren gaur guzti horiek gehitze baldin behituzu, hor daude hasierako emaitzak askartxo horiek, ez? Baina gero aia iruditzen zait, oain demoraldian momentuik politenea nahiko ondo irizten nahi otegean, eta dudik gabe, kontxako estropa horreta nahiko genduke gure mailikonen eman berko deulako, ezer ez tiguelako parituko, bai zelkapen estropa horretan eta bai kontxako estropaetan, eta guke lan ononakin bukatu nahi deulako kontxako estropa honetan. Ondo. Horrein liga erdila ja pasada eta ja azken tramore iristen erira zeo, balorazio dituzu horrein ligan horrezkotan da horretan finkatuak zaudetela eta batez ere bi banderi irabazi ja horten berdintasun horrekin asko kostatzen ari delako. Zer balorazio dituzu? Nire ustez balorazio oso ona. Gertatzeana da, hasieratik iskat lehen gortia ikusita eta jartze ziguten hor favoritotzat bezala, ointzat hor ligako lehian ibiliko ginenak. Eta orduan, zure buru ikustez dezunen lehia hortan, zaila izatea berriz helburu berrik markatzia, ez? Hala ere, urte hauetan erakutsi dugu, naiz eta gure helburu lortzen ezeon, baina ez gehala izan talde bat asko desbariatu dagoena, eta gehoia, beti udala bukaera, obentzak kontxako estropa eta horietan, eman izan duela gure maila, ez? Eta urten, berriz ikusia, naiz da, ez hasi gure mailikonenak ematen hasieratikan, oso erregularrak izan gara udara guztin. Eta gainetikan, liga honetako bi bandera garaipen horiekin, oso pozik gaude, eta, oaindikan ez da bukatu dara, eta iruditzei, oaindikan gauza politak iteko aukera izango daula. Ondo. Urte asko dara matzu ja klubian, uste eta maika, oso bat. Baina, aurten 12. demoraldea. Hemendik aurrera nola ikustu zu ja, esan duzu ja bakarrik entrenatzaile moduan ja raunlari moduan ja duzula gehiengo, nola ikustu zu hemendik aurrera jarraitzeko asmoa, klubakin ikusia harreman hona duzula? Bai, ja, urte asko dira egitea esan, eta, harreman hona, eta askotan, ez da jakiten, ez? Igual, ziklo berri baten hasierake, revulsibo gixare klubai ondo tortzaio, ez? Baina, aurtengoa bukatuko dugu, nire ustez lan txukun egiten egia eta saiatuko gehiago indikane hobi egiten, oboro biltzen lan hon hau,
eta gero ja beste urtea behira itzeingo genduke. Nire aldetikan ni oso guztua, no? Elkarten, niretzako ere lan egokia da eta ilusioz beteta nago eta ikusita ze gazte jende datorren atzetikan eta horreke, entrenatzaile batei animo asko ematezka, eta dertatikan oso guztua nago elkarten, baina ja elkarte beak ikusi berdu, nire lana zematainokoa dan ona, ikusiz, horren beste urteak abiltzala, eta aurrea behirare, askotan aldaketak egonak izatea, eta dertatikan, ez da egongo nere gain hemen jarraitzia, o beste nobaitea jutia. Ez aldertatikan guztua nago, eta, lasai, pazientziakin aurtengo ondo bukatuko dugu, eta hitzeingo dugu. Orain ja bukatzeko, asteburuko bi estropada berezi hauek nola ingo jozu aurre eta ze asmokin? Normalen behintzaz asko bandera da, arraunari guzti gustatzen zaiona jokatzia eta baita banderako lehia hortan egotia, ez? Eta gure asmoko jedia, aurroko astebukaerako asmo berdinakin jongo gea. Larun baten estropada oso on bat itea, eta albaldima da igandea banderako aukera horiekin iristia. Badekigu ez dela erresa izango, baina aurten gai izan gea itxason eta kondizio honetan estropada honak iten, eta seguru aski gure ilusioa eta gure animokoiak izango gara, eta nahiko genduke jarraitzailei beste astebuka eraun batekin beraiei eskaini gai gehala aurrekokin borrokan ibiltzeko. Mikel, eskerrik asko elkarrizketa txiki honengatik. Gu bukatzen joango gara, hurrengo astean beste protagonista batzukin etorriko gara, eta beste bat arte.